Kaixo eta onkixin bertze egun batez, Onat magazinera gaur asteartea da, 13 gainera egun txarra, beraz, baina guk buelta emanen diogu egun txar horri bi elkarrizketa interesgarrirekin. Lehenik eta behin, Sugoi Etxarti izanen dugu hemen, bera Euskal Herrian euskaraz eragileko kidea da, eta haiek hortziralean elkartuko dira, protesta egingo dute parlamentuaren aitzinean Nafarroan euskararen ofizialtasuna aldarrikatzeko eta zonifikazioarekin akitzeko guzti horretaz solastuko gara berarekin, eta bigarren elkarrizketan Nerea Biana Nafarroa trenaren alde plataformako kidearekin egonen gara. Izan ere, HTA bai, HTA ez, eztabaidaren erdian nolabaiteko hirugarren bide bat proposatzen dute, eta horretarako ikerketa bat txosten bat egin dute, eta guzti hori kontatuko digu Nereak. Guztia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1910 abenduaren 13 zen San Petersburgo eta Odesan ikasleen matxinadak izan ziren preso politikoei zigor fisikoak ezartzen zitzaizkiela eta. 1928an 11 Organización Nacional de Ciegos de España sortu zen. Eta 2002ko abenduaren 13an Ipar Koreak zentral nuklearrak berrera ikitzeko asmoa anuntziatu zuen, behar energetikoei erantzun beharrean zela eta. Ginebran, estatu batuarrekin adostutako akordioen kontra zioan hau. Eta 2003an, Tikriten, Iraken, estatu batuar soldaduek Saddam Hussein diktadore ohia atxilot hartu zuten estatu batuetako tropek. Ikus dezagun aste honetako agenda mardula. Asteazkenean, Virginia Albiraren eskutik Irrintzi Aeka Euskaltegian atxaldeko bortzetan ipuin kontalaria eta tailerra. Baitere, espazioa hezkuntzaren zerbitzura hitzaldia Aitor Aspe arkitektoaren eskutik, atxaldeko 6etan Laban. 1001 ipuin kontalaria Nafarroko liburutegian atxaldeko 6etan, 4 urtetik aurrerako haurrentzat. Sarrera doakoa edukiera bete arte izanen da. Eta Amaiur bat urtero, Jon Alonsoren liburuaren aurkezpena izanen dugu. Alonso bera eta Elurre Iriarteren eskutik izanen da aurkezpena, atxaldeko 8etan Zaldikon. Hortzegunean Iruñeko planetarioan, atxaldeko 7:30 Txomin Artolarekin errezitaldi musikatua, Walt Whitmanen Belarrostoak izanen du hizpide. Eta Yamaguchiko liburutegi publikoan Kamishibai ipuin kontalaria Isabel Salcedoren eskutik, atxaldeko 6etan. Hortziralean berriz, irakurketa taldea, Cormac McCarthy jainkoaren semeak, liburuaz arituko dira 7etan Katakraken. Eta geltokiko artisautza azokan, Planetak eta Margo sorkuntza tailerra, 6 eta 12 urte arteko aurrentzat, Kurunkun txontxongiloaren eskutik, atxaldeko 8etan. Eta larun batean, lehenik eta behin Atortxu Rock elkartasun jaialdia den 27. edizioa Atarrabian, 17 talde ariko dira, haien artean La Furia Bulego, Angelusa Patrida Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan Brigade Loko Odei Barroso eta Raimundo El Canastero, 4etan hasiko da. Aurrendako sormen gunean Bali Berdea, Buztin Zuria tailerra, Sanduzelaiko Zibiboxen. Lantegiotan aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko eta kolorekin eta formekin jolasteko, atxaldeko 8:30. Tira aurrera, aurreta familientzako antzerkia Mendillorriko Zibiboxean atxaldeko 6:30. Ze artista talentu lehiaketa Zizur Nagusiko Kulturretxean 7etan. Eta atxaldeko 7:30 Lore Zulaika eta Zuribost Nirisei DJaren eskutik musika, labak eta Zaldiko Maldiko kantolatua Zaldikon. Igandean berriz bertsolari txapelketa nagusiko finala jokatuko dute Nafarroa arenan. Alaitz Rekondo Ferrero, Aritz Bidegain Aire, Idoia Anzorandia Kareaga eta Jon Zaldua Brit izanen dira aurkezleak. Nafarroa arenan ameketan. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen Esparzak Navarrasuma apurtu du PSOEren babes gertagaitzaren bila. UPNren zuzendaritzak aho batez babestu du bere liderrak datozen hauteskundetara bakarrik joateko egin duen apustua, naiz eta barne zalantzak sortu. Saiasek, Sánchezen esku geratzea leporatu dio Esparzari eta Ciudadanosek dio argudioak ez direla oso sinesgarriak. Argazkian zenbait politikari eta enpresari eta izenburuan,
Enbegak 50 urte bete ditu bilatu ertan eta IGGB-ko egoitza propioa inauguratu du. Mondragon taldeko enpresak 134 langile ditu eta 12 milioi euro baino gehiago fakturatzen ditu 2022an eta salmenten 10% inbertituko du datorren urtean. Berri gehiagotan 639 nafarrek beren buruari debekatzen diote online jokoa eta apustuetarako sarbidea. Genero indarkeriaren aldeko apustuak 83% igo dira 3. hiruhilekoan. PSOEk eta ERZek 4 urteko zigorra hitzartzen dute irabazirik gabeko bidegabeko eralgitzeagatik eta Unidas Podemos sozialisten testutik aldendu da. Diario de Navarran berriz argazki handi batean UPN-ko zuzendaritzako jendea. Eta izenburuan UPN-ko zuzendaritzak aho batez babestu du hauteskundeetara bakarrik aurkeztea. Navarra sumarekin amaitzeko eta PPri eta Ciudadanosi usteko azken erabakia kontseilu politikoak hartu beharko du. Babes gehiago bereizita batzen dituela, alkatetzak galduko ez dituela eta gobernatzeko alternatiba gehiago dituela argudiatu du. Berri gehiagotan PSOEk eta ERZek aurrekontuak bidegabe erabiltzeagatik ezarritako zigorrak murriztea adostu dute. Baitere genero indarkeria gora egin zuen Nafarroan udan eta kexak sarrigurengo osasun etxean oraingoz erantzunik gabe. Gara egunkariko lerroburu handi batean UPNek PPrekin hautsi du eta hauteskundeetara bakarrik joango dela iragarri du. UPN-ko zuzendaritzak babestu egin zuen atzo Javier Espartzak datozen hauteskundeetara bakarrik aurkezteko egindako proposamena. Helburua PSN gobernutik kanporatzea eta EH Bilduren eragin politikoa saihestea. Argazkian protestak eta poliziaren errepresioa ageri dira eta izenburuan manifestariek Boluarteren dimisioa eskatu dute Perun. Berri gehiagotan, enpresa elektriko eta bankuen zergak eztabaidagai. Pedro Azpiazu Lakuako ekonomia eta ogasun sailburuak esan du ezin dela hitzartutako energia enpresei eta bankuei ezarritako aldi baterako zerga berrien kudeak eta egin. Baita ere, euskara ezberdinen arteko zubia Zaldibian eta azkeneko berri batean Qatargateak Europako Parlamentua astindu du. Berria egunkarian, lerroburuan nagusian UPNek bere kasa aurkeztuko da 2023ko bozetara Navarra suma baztertuta. Alderdiko batzorde exekutiboak aho batez onartu du Javier Espartza presidentearen proposamena. Espartzaren ustez UPNren eta PPren batura errentagarriagoa izango da nor bere aldetik lehiatuta. Argazkian berriz, Castillo lehendakari ohiaren aldeko manifestariak Liman eta izenburuan Peru borborka. Dina Boularte, presidenteak 2024 aurreratuko ditu hauteskunde orokorrak. Castilloren jarraitzaileek protestara jo dute. Berri gehiagotan, Mercedesek ibilgailu elektrikoak eginen ditu Gasteizen. Baitere, Osakidetzako profesionalen 152 daukate egiaztatuta euskara maila, eta Frantziako tren lasterra baino 4 aldiz gutxiago erabiliko da Euskal Y-koa, ohartarazi dute obraren 140 egin gabe dagoela oraindik. Eta Euskal Herria irratian, Sugoi Etxarri Euskal Herrian euskaraz eragileko kidea. Datorren legealdia benetan ofizialtasunarena izan dadin aktibatu behar gara. Euskararen legeak 36 urte beteko ditu hortzegunean, urteurrena baliatuz, ofizialtasuna eskatzeko elkarretaratzea eginen du Euskal Herrian euskaraz taldeak. Baita ere, sozialistengana gerturatu dezakeen bidea hartu du UPNek bertze berri batean. Eta azkenik, saioa hieregi, Aralar elkarteko kidearen hitzak. 20 urteko gizonezko kirolariak dira apustuetara gehien gerturatzen ari direnak. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteartea temperatura are gehiago igoko da. Hegoaldeko haizea harro ibiliko denez Kantauri isurialdean maximoak 16-18 gradu ingurukoak izanen dira. Gainerakoan ere gorantza eginen dute, baina baixoago geratuko dira. Araba hegoaldeko zenbait lekutan freskoagoak izanik. Goizean goiz, oraindik han-hemenka zaparrada isolaturen bat bota dezake. Goizean eta arratsaldearen zati batean ateri eutsiko dio eta eguraldia lasai izanen da. Gauean hegoaldetik mardulagoak izan daitezkeen zaparradak irits daitezke.
Eta bihar asteazkenean temperatura suabeak jarraipena izanen du. Maximoetan ez da gora bera handirik izango, Araba hegoaldean izan ezik, bertan igotzen jarraituko dute. Goizaldean oraindik zaparradak bota ditzake eta kostaldetik hurbil zaparrada trumoitsuren bat izan daiteke baita ere. Goizean giro argiagoa izanen da, arratsaldean hodei trinkoagoak agertuko dira eta egunaren amaieran berriro ere zaparrada batzuk bota ditzake. Hego-mendebaldeko eta hegoaldeko haizea ibiliko da, tarteka harro. Bada garaia, euskara ofiziala eta kito. Lelo horren pean, deitu dute elkarretaratzea, protesta, manifestazio txiki bat, hortzegun honetan, abenduaren 15ean, arratsaldeko 7etan, okerrezpanago, Nafarroko Parlamentuaren aitzinean, Euskal Herrian euskaraz. Taldeak deitu du elkarretaratze hau, erraten genuen moduan, Nafarroan euskara ofiziala aldarrikatzeko, segurazki ere, legegintzaldi berriari begira eta erraten genuen moduan zonifikazioarekin bukatzeko. Guzi hori pixkat hobe argitzeko, guzi hori azaltzeko, Sugoi Etxarri, Euskal Herrian euskaraz taldeko kidea denarekin, izanen dugu elkarrizketatxo bat, eta hementsen dugu. Atxalde hon, Sugoi? Atxalde hon. Bueno, mil esker gurean egotegatik. Sugoi, zergatik deitzen da elkarretaratzea zehazki? Bueno, ostegunen beteko dira 36 urte, Baskoentzearen legea, deitu zuten hori onartu zenetik, eta ikusten dugu hasieratik izan zela lege bat baztertzailea, injustizia sozialekoa esaten dugu, ze eskubideen eremuan kokatu behar dugu, ez? Eta 3 eremutan banatzen du Nafarroa Garaia, eta eremuaren arabera eskubide batzuk edo beste aitortzen zaizkie euskaldunei. Eta orduan, ikusten dugu dela garaia, ez? 36 urten ondoren, lege bat benetan justiziazkoa egiteko, eta kontutan eduki behar da baita ere, 8 urte beteko direla datorren maiatzean aldaketa politikoa eman zenetik Nafarroan, eta 2 legealdi hauetan ez zaiola heldu behar bezala euskararen gaiari. Beste gai batzuetan aurrerapenak egon diren bezala, euskararen arloan aurrerapen txiki batzuk egon dira, baina ez da errotik heldu gaia, eta hizkuntza eskubideak urratzen dituen lege hori ez da ukitu. Eta ez da borondate politikorik egon hori ukitzeko. Orduan, uste dugu, badela garaia, eta datorren legealdiari begira, nahi dugu estutu, eta uste dugu hori, mobilizatu behar garela, eta datorren legealditik ezin dela pasagai hau. Baskoentzearen legea, beraz, zonifikazio horrekin ez, 3 eremurekin, eta bentsatut eztabaida honakoa dela. Erranen da, zonifikazioak eratzuten zion egoera soziolinguistiko zehatz bati, eta erabilera desberdin bati, eta beraz, ez du zentzurik ofizialtasuna eremu guztian aldarrikatzeak. Ez da argudio sendoa, Sugoi? Bai, argudio sendoa da, balio izan die urte guzti hauetan euskararen normalizazio prozesua oztopatzeko eta estankatzeko, ez? Eta ikusten ari gara. Azkeneko 10-15 urtetan nahiko egonkortuta dagoela esate baterako hezkuntzan D ereduaren aurrerapena, egonkortu da, eta muga batzutara iritsi da. Eta balio izan die argudio horrek, ez? Mendialdean hor hitz egiten dute baskoa, erdialdean, batzuk bai, eta beran... Basa astozakiloiek. Hori da, eta hegoaldean, ez da pentsature, ez? Eta inposaketa bat da euskara hegoaldean. Claro, eta horrek ere beste trampa bat izkutatzen du. Dela, normalizatzen dula, Nafarroa Garai guztian, espainola, ofiziala dela, eta dela hizkuntza 3 lurraldetan hitz egin beharra dena, ez? Derrigorrez. Eta hori, ez da esaten
zonalde basko espainola eta bakarrik espainola, baizik eta, ez? Izango balitz bezala, euskerak du bere lekua goran eta erderak beran, ez. Orduan, trampaz betetako terminologia erabili zuten baita ere. Gazteleraren zonifikazioa egin beharko litzateke zu hori? Claro, hori galdetu beharko genieke, ez? Aipatu duzu, erraten dela inposaketa bat dela, eta hori, hainbertzetan aitzen den argudioa da, eta, zehazki lehenago aitzen pixket herribera aldean, ze argudio erabiltzen ziren, herritar batek hain zuzen hori erraten zuen, ezta? Hemen 3%ak inguruk erabiltzen du euskera, beraz, inposatu nahi digute, 87%ari euskara. Zer erantzun? Bai, zaila da, herritar horri erantzutea. Egoera batean eroso dagon herritarrari, eta, gero, hortaz gain, gehien bat, argudio politikoak eta erabili izan dira, eta oso politikatik argudioak erabili dira euskararen kontrako gorroto hori sortzeko, eta orduan zaila dugu herritar horri erantzutea. Baina, nik uste dut jarri behar dugula eskubideen arloan, ez? Guk ez dizugu derrigortzen euskaraz hitz egitera. Guk nahi dugu guk euskaraz hitz egin ahal izatea, nahi dugun eremu guztietan. Eta gai honi heltzeko, seguraski, aldaketa nagusia eman beharko litzatekeena hezkuntzan. Helduen euskalduntzen, zein aurren euskalduntzen. Eta noizbait lortu nahi baldin badugu hizkuntza arloko justizia egoera bat Nafarroa garaian eta Euskal Herri guztian, euskara ikasi beharko lukete ikasle guztiak. Eta hori oso gutxi aipatzen da, baina nik uste dut gure kuadrian etortzen da Iruñeko bat, edo Iruñeko erdaldun bat, eta denak pasa behar gara gaztelerara. Zergatik ez duelako ulertzen. Eta hori konpontzen ez den bitartean, euskaldunok beti ongo gara derrigortuta erderara pasatzea, derrigortuta kakotxartean. Gero guk erabaki dezakegu gauz bat edo ez, baina beti estres hortan bizi beharko gara. Ez dakigulako denda batera joan eta euskaraz jakingo dunez, orduan badezpada gazteleraz, ez askotan. Baina, edozein kasutan, ofizialtasuna aitortzea da modu bat, aurrerapen garrantzitsu bat izango litzateke, onartzeko, aitortzeko legez, euskaraz bizitzeko eskubidea dugula. Eta horrek, helduleku horrek, emango luke aukera, pausoak emateko eskubide horiek egikaritzeko edo efektibo egiteko. Zugoi, ofiziala egingo balitz, horrek ekarriko lukena praktikan da adibidez lanpostuetan bi hizkuntzak jakin behar izatea, administrazioan behintzat? Horia politikariek, edo, esango dugu, instituzioetan dabiltzan politikariek, erabakiko lukete, ze erritmotan, ze epetan, euskaldunduko litzateken plantilla, baina argi dagoena da eta esan beharra dena da, hori egin behar dela. Hau da, guk euskaraz hartatu ahal izateko zerbitzu publikoetan, administrazioan eta bar, parean dugun langile horrek euskara menperatu behar du. Eta horri heldu behar zaio, eta heltzen ez zaion bitartean, gure euskaraz bizitzeko eskubidea urratu izango da. Zugoi, gaur egun zonifikazioak ekartzen duena da, adibidez, eremu ez euskalduna deitzen denean, euskara ez dela merezimendu bat, euskarak ez duela meritorik, punturik gehitzen lanbideetan, administrazioan behintzat? Horia da humilagarria, ez? Nafarroa garaian, Euskal Herrian, alemana, ingelesa, frantsesa baloratuak izatea, gaztelera derrigorra izatea, eta euskerak punturik ere ez ematea, horia humilazio ariketa bat, eta gero eta gehiago egiten ari direna, eta guztiz salagarria eta salatu behar dugu. Hori ere mahai gainean jarri behar dugu eta eztabaida hori mahai gainean egon behar da. Bide horretatik akaso norbaitek ere, kontra argudio bezala erraten alko nuke, ez
ez da erraten ingelesa inposatzen denik, ez? Baina ingelesa nolabait ere sustatzen da, hemen ere halako paralelismo bat egiten alko litzateke, ez? Ez da ari inposatzen euskara, baizik eta aizu. Behintzat ingelesak balio badu herri beran zerbaiterako, bueno, euskara zergatik ez, ezta? Bai, hori da, azkenan ingelesa sartu dute ia argudiatu, bueno, argudiatu beharri gabe, ze ia munduaren martxak, ez, globalizazioak eta bar, bueno, bideratzen gaitu horretara, eta azkenan ekonomiak agintzen du, eta ekonomiak eramaten gaitu hizkuntza global, global, ez duena inork erabaki ez, baina globala bezala izendatzen den hori ikasi behar izatera, eta hor gurasoek esatute, ingelesa gerozta leku gehiagotan eskatzen da, eta ni nahi dut nire seme alabek ingelesa jakitea, gero lan egin ahal izateko, eta lanpostu hobeak lortu ahal izateko, normala da, familia bezala ez, edo guraso bezala, esatea, jo bai, ni nire seme alabek nahi dut ingelesa ikastea. Euskara aldiz ez da beharrezkoa bizitzeko, egia da hezkuntzan eta lan eremu konkretu batzutan, bai lanerako eskakizuna izaten dela edo baloratzen dela, baina egunerokoan eta lan gehienetan ez da beharrezkoa. Orduan, beharrezko ez izateak egiten duena da, gurasoek edo guraso askok interesik eduki ez izatera, ez? Eta azkenan hori dago. Euskara lortu behar dugu beharrezko izatea bertan bizitzeko eta lan egiteko. Zugoi, aipatzen genuen, normalki erabiltzen den argudioa, ez? Honen kontraofizialtasunaren kontra egiteko izaten da erabilerarena. Hemen ez da erabiltzen, beraz ez du zentzurik hau inposatzeak, ez? Eta horri erantzuten zaio eskubidearen argudiorekin. Baina zergatik? Zergatik da euskara, zergatik izan beharko luke behintzat, euskara eskubide bat, baita ere herriberan. Herribera ere, Nafarroa delako eta Euskal Herria delako, eta bertan badagolako komunitate bat, euskalduna, eta komunitate horrek euskaraz bizitzeko eskubidea dauka. Eta lurralde kohesioagatik, elkarbizitzagatik, eta batez ere justizia sozialagatik, delako bide bakarra, euskaldunon komunitate hori, gure eskubideak bermatutak izateko. Eta hori ulertu beharra dute. Gure lurraldean ezin bagara euskaraz bizi, ez dugu, ukatzen digute gure lurraldean gu izateko eskubidea. Azkenan euskaldunon parte da euskara, eta behartzen bagaituzte etengabe gurea ez den hizkuntza horretara pasatzea, gure lurraldean bertan arrotz bihurtzen gaituzte eta hori ez da posible. Hau izaten da bertze arazotako bat, ezta? Zonifikazioak ekartzen duena ere, izaten alda, nolabait ere Nafarroako jendartearen kohesioa apurtzea, ez? Egiten duena Nafarroa zatitu, eta beraz, ez dakit, ez? Ikuspuntu soziologiko batetik, segurazki hori ez da desiragarriena, desiragarriagoa izanen da, Nafarroa batuxiago behintzat egotea, ezta? Hori da. Gauza baita ere, horra aipatzen ez den askotan da, 3 eremu. Eta berez, eremu euskaldunekoak garenak, ez? Eskubideak aitortuta ditugunak teorikoki, Iruñera jaisten gara ospitalera edo tramite administratibo bat egitera eta bar, eta hori gure eskubideak galdu egiten dira, ez? Edo herriberara joaten gara, lagun bat bisitatzera berdin zait, edo lanera, eta hor gure eskubideak atzean utzi ditugu, ez? Orduan, Nafarroaren kohesio soziala nahi baldin bada, lortu nahi baldin bada, ezinbestekoa da banaketa hori gainditzea, eta egia da, gauetik egunera ez da egingo. Baina planifikatu behar da, nola iristen garen puntu hortara. Ze puntu hortara iritsi beharra dago.
Erabiltzen den bertze, bueno, ez dakit, argudio bat edo akusazio bat gehiago izaten da, aizue, hau trampa bat da, hau kontu nazionalista bat da, eta zuek, herriberara ekarri nahi duzu zuen nazionalismoa. Bueno, nazionalismoa jokuan dago, noski baietz, baina beraiena ere bai, ez? Osea, hemen nazio identitateak garrantzia handia du, baina errealitate bada. Gu nonbaiteko parte sentitzen gara munduan, eta guk hitz egiten dugun hizkuntza bada gure parte. Orduan, hemen badago komunitate bat, euskara duena, bere hizkuntza gisa, bere lurraldean dago, eta lurralde honetan euskara hizkuntza nagusi izan behar da. Gainera, kontutan eduki behar da, hizkuntza gutxitu bat dela, eta hizkuntza gutxituak nagusitasuna ez badu lortzen eremu batean, hil egingo da. Lehenago edo beranduago hil egingo da. Eta nazionalismoak, bai, noski baduela bere papera, beraienak bezala. Gauza hor, beraien nazionalismoa nagusia dela, zanpatzailea dela gainera, eta gurea ez da zanpatzailea. Gureak aldarrikatzen du izateko eskubidea, ez? Azkenan guk Euskal Herrian euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu, eta beraiek aldarrikatzen dutena da Euskal Herrian euskaraz ezin izateko eskubidea. Justo besteen eskubidea ukatzea, ez? Hor dago ezberdintasuna. Zugoi, azkeneko galdera bat. Irulegiko eskua, zartako bat izan zen zonifikazio hori? Bueno, hor interpretazio ezberdina daude, eta hemen ja nire iritzi pertsonalean sartuko ginateke. Nik uste dut garrantzitsua dela, eta laguntzen dutela horrelako aurkikuntzek, navarrismo espainolistak zabaldu izan duen diskurso hori, pixkat baztertzeko edo, ez, desmontatzeko, dela euskara da zerbait arrotza, inposatu nahi digutena, kanpotik barrura datorrena, eta horri aurre egiteko argudio bat izan daiteke, baina, nire ustez ez da izan behar argudio nagusia, baizik eta argudio nagusia izan behar da gaur egun hemen existitzen da komunitate bat euskalduna, eta gure komunitateak eskubidea du euskaraz bizitzeko. Eta lortu behar dugu, Euskal Herri guztian, euskaraz bizitzea normala izatea. Inkluso normalena izatea. Ze bestela, duela 2000 urte hemen bizi zen herri honek, eta gutxi gora bera, hizkuntza bera hitz egiten dugun gaur egungo herri honek, hemendik 2000 urtetara ez bizitza. Hori dago jokoan. Gaur egun, gaudenak, badugu eskubidea euskaraz bizitzeko. Eta orduan, eskubideen markoan kokatu behar dugu, badugulako, badagokigulako, eta hori horregatik uste dugu, orain oso momentu garrantzitsua dela mobilizatzeko, ze gai honi pixkat beste aldera begiratzen ari zaio ez, beste alde batera begiratzen ari da, alderdiak eta bar, eta orain tenkatu behar dugu, datorren maiatzeko hauteskundeetan eta hauteskunden ondorengo negoziazio horietan, gai hau ez izateko lehenengo erortzen dena negoziazio horietan, 0. minutuan ja pak, ez, deskartatuta, ez. Hau mahai gainean jarri behar dugu, lehenengo lerroan, eta hortarako mobilizatu behar gara, eta egon behar gara ostegun honetan, parlamentuaren aurrean, atxaldeko 7:00, eta gero jarraitu behar dugu ikasturte honetan zehar mobilizazio horrekin. Euskalgintzako beste eragile batzuekin eta beste hainbat eragileekin batera. Hortzen deialdia, bada garaia, euskara ofiziala eta kitxo, erraten genuen moduan, hortzegunean, 15ean, zehazki, atxaldeko 7:00 parlamentua itzinean, elkartuko dira, bauxen aldarrikatzeko euskara ofiziala ere izatea Nafarroan eta zonifikazioarekin diskriminatzailea deritzoten modifikazio, kodifikazio horrekin akitzea. Zugoi Etxarri, Euskal Herrian Euskaraz taldeko kidea, guztia bazaltzen, zugoi, lezkerra honditz. Zuei.
eta ikus ditzagun Iruñerriko zenbait udalen albisteak. Berrio Beitin jakinarazi dute El Soto industrialdeko 3 kale urbanizatzeko lanak amaitzen ari direla. Berriozarren musika eskolaren kontzertuak abenduaren 14, 19, 20 eta 21 izanen dira. Berriozarko entzunaretoan eskainiko dira. Sartzeko ezinbestekoa izanen da gonbidapena eskuratzea. Parte hartzen duten ikaslei 3 gonbidapen emanen zaizkie familiarentzat. Eta gainerako gonbidapenak eskola zaintzan geldituko dira, kontzertuak hasi baino ordubete lehenago eskuratu ahal izateko. Eta Burlatan, Ortziral honetan, abenduaren 16an, 8etan, Burlatako Perrita plazan 2022ko Eguberri jaiei hasiera emanen zaie. Zuaitza piztea, txokolata da, eta zuzeneko koru musika egonen dira. Eta Iruñean, kontzesioko lurpeko aparkalekuek 2023ko tarifak eguneratzen dituzte, urte arteko KPIak islatzen duen 8,4,4ko igoera aplikatuta. Gazteluko plazako, Zezen plazako, Audientziako Carlos Hirugarreneko, Aduanako Txokoko, Nafarra Blankako, autobusetako eta ospitaleetako aparkalekuei eragiten die. Baita ere Zibibox sareko kulturarteko bizikidetza zikloak dokumental laburren 2 proiekzio, eztabaida foro bat eta Gabonetako sukaldaritza eta gizarte mentoretza tailerrak eskainiko ditu. Kondestablek jarduera guztiak hartzen ditu, doan eta aldez aurretik izena eman da, Bulgariako Gabonetako sukaldaritza tailerra izan ezik, 2 euroko tasa baitu. Azkenik, 2000 ikaslek baino gehiagok parte hartu dute iraunkortasunaren ezten udal programan, ikasturteko lehen 4 hilekoan. Gabonetako oporren ondoren programak zabalik jarraituko du hala eskatzen duten ikastetxeentzat. Hemen, plato honetan, behin baino gehiagotan aritu gara HTaren gaiaren inguruan solasean, eta normalki egin dugu ikuspuntu batetik, eta izan da, HTaren nolabait ere arazoak eta ekartzen dituen kalteak aztertzen, gaurkoan hori ere ukituko dugu ziurrenik, baino bertze ikuspuntu batetik eginen dugu, ikusiko dugu zer kontatzen diguten, zehazki Nafarroa trenaren alde, plataformako kidea den Nerea Bianak, izan ere, herritarren laguntzarekin, gainera herritarren finantziazioarekin, txosten bat, abiatu dute, ikerketa bat, ikusteko, ze alternatiba dauden, HTA bai, HTA ez, eztabaida horretatik haratago, edo nolabait ere horri irtenbide bat emateko. Eta, guzti hori, argituko digu hemen dugun Nereak, atxaldeon Nerea. Atxaldeon, bai. Mil esker gurean egoteagatik. Lehenik eta behin, Nerea, zergatik sortzen da plataforma hau? Plataforma hau aspalditik datorren lanketa batetik sortu zen. Sakanako trenaldeko plataforma elkartu zen Nafarroako beste plataforma batzuekin, hain zuzen ere Itzaholtzakoarekin eta Nafarroako erdigunearekin. Lehenengo eta behin ikusten dugulako trena bertan bera uzten ari direla, hiltzen uzten ari direla, eta zerbitzuak gero eta gutxiago ditugula. Orduan trenaren aldeko apustu bat egiteko, eta beste alde batetik aurrean dugun HTaren proiektuaren mehatxuari beste alternatiba batzuk eskaintzeko. Orain kontatuko diguzu, lehenik eta behin, hala ere argitzeko plataforma norko osatzen duzue? Bai, esan bezala, lehen Sakana trenaren alde plataforma zegoen, eta orduan plataforma hori integratu da Itzaholtzako plataformarekin, eta baita ere Nafarroako erdiguneko trenaren aldeko plataformarekin. Beraz, 3 plataforma horiek osatzen dugu, gaur egungo trenaren aldeko plataforma, Nafarroako. Erraten aldugu aldarrikatzen duzuena, nolabait ere dela, erraten honen moduan sarreran, HT bai, HT ez, eztabaida horreri nolabaiteko, ez dakit, erdibideko irtenbide bat bilatzen dion zerbait, zuzena da halako zerbait erratea? Bai, pixkat jendeak ulertzeko hori da pixka bat esaten duguna. Irtetzea pixkat HT bai, HT ez, dikotomia horretatik, beti ere
gaur egun planteatzen den HDT-aren proiektuari aurrez aurre ezetz esanez, hori ez dugu inola ere ikusten egingarria, baina bai ikusten dugu gaur egun daukagun trenak, gero eta desinbertsio handiagoa daukala, zerbitzuak gutxitzen ari direla, beraz, dagoen moduan utzi beharrean, hori hobetzea planteatzen dugu. Gaur egungo trena, hobetzea, modernizatzea, inbertsioak horretara bideratzea, funtzionalitate gehiago edukitzeko, interoperabilitate gehiago izateko, mota askotako trenak bertatik igarotzeko, eta beraz, nolabait esaten duguna da, HT-ak planteatzen dituen onura kualitatibo horiek, gaur egungo trenean inbertitzea, eta hor egitea hobekuntzak. Inola ere, ez dugu esaten, abiadurako trenaren eredua dela egin behar dena, ez, inola ez. Gaur egungo trena, tren sozial eta publiko bat izatea eta hobeagoa izatea. Beraz ez da proposatzen trenbide berriak egitea, ez da proposatzen HT tren berri bat sortzea, baizik eta orain duguna, nolabait ere, hobetzea. Hori da. Zer gertatzen da, egia dela, gaur egungo trenak, badituela muga batzuk, ez? Zergatik, azkenengo urteetan zehar ez direlako egin inbertsiorik. Logikoena izango litzateke, inbertsio batzuk egin izana, hobekuntza batzuk ez dira egin, beraz, bai, planteatzen dugula, esaten dugunean gaur egungo trena hobetzeko, esaten dugu baita ere, oso bihurgune itxiak diren horietan, pixka bat zuzentzea. Konfliktuak, vibrazioak, zaratak dauden puntu horietan herri askotan badaudela, pixka bat hori ere hobetzea jendeak eskatzen duelako baita ere, ez? Orduan, lurperaketa batzuk, edo horrelako gauza puntualak ere proposatzen ditugu, baina azkenean beharrezkoak direlako, ez? Gaur egungo trena hobetzeko. Baina hori, gaur egungo trazatua, inola ere ez dugu esaten plataforma berri bat eraikitzea, edo abiadura handia lehenestea, ez. Erraten duzu, argi duzuela beraz, HTA ez dela, hemen impulsatuko dena, horren aurka zaudetela, edo zuzula ikusten alternatiba behintzat bideragarria, merezi du horri ere bueltatxo bat ematea. Zergatik ez? Lehenengo eta behin HTA-aren planteamendua, orain dela 30 urteko planteamendu bat da. Errealitatea asko aldatu da, eta baita ere gizartearen beharrak. Eta gainera, aurrean ditugu erronka pila bat, mugikortasun sostengarria, klima larrialdia, herrietan ere ikusten dugu beste behar batzuk daudela, lurraldea ongi bertebratzeko, zerbitzuak emateko jendeari hiriburuen artean bidaiatzeko, baina baita ere herrietatik hiriburutara, hiriburutatik herrietara. Beraz, HTA-k ez dio erantzunik ematen arazo guzti horiei. HTA, gaur egun planteatuta dagoen bezala, da oso azpiegitura handia, kostu handikoa, eta gainera bakarrik hiriburuak lotuko dituena. Eta bakarrik jendearentzako izango dena, baina ez ditu merkantziak bidaiatuko. Gaur egun errepidetik egiten den garraiobide guzti hori oso kontaminantea dela eta ez dugu lortuko HTA-rekin trenez bidaiatzea. Beraz, horri ez diot ematen ez da ere soluziorik. Beraz, HTA gaur egun berpentsatu beharreko proiektu bat da, argi eta garbi, eta gainera, ardura gabekeria bat ere iruditzen zaigu gastu publiko aldetik, eta gero inguru giroan sortuko zituen triskantza guzti horietatik. Merkantziena gainera, hori nolabait ere argitu den iruzurra dela badirudi, izan ere, urtetan erran duzu, ez du 30 urte hasi zen. Urtetan erranda, efektibamente ez, merkantziak eramango zituela eta beraz kamioiak kenduko zituela karreteretatik, eta uste dut duela hilabete pare bat, EAen adibidez, bai estatu zuten, bertako uste dut ez da azpiegitura sailburuak edo norrek errantzuen, ez, azkenan ez zituela eramango merkantziak. Beraz, hori behintzat hemen erraten bada ere, zuek argi duzue hori ez dela izango, ez da? Onartu dute, nahiz eta ez duten oso garbi esaten, baina bai onartua izan da eta hala da gainera horrelako azpiegitura batek eta horrelako abiadurek ez da posible zama handiak eramatea eta orduan hori garbi dago eta gainera bidaiarien aldetik hitz egiten ari gara, estatu mailan egin diren abiadura handiko azpiegituretan bidaiarien 4% bakarrik erabiltzen duela abiadura handia. Beraz, ez da biztanleriaren 4%, bidaiarien 4% bakarrik erabiltzen ditu horrelako azpiegiturak.
Eta orduan zein da retorno ekonomikoa eta retorno soziala, ez? Horrelako gastu bat ekartzen duena oso txikia. Ez da bideragarria, ez da arduratsua eta ez da zentzuzkoa gaur egun. Uste dugu. Bueno, zein kasutan zuek proposatzen duzu hemen bertze alternatiba hau, ez? Onurak bilatzeko, baina nolabait ere erantzukizun ekonomiko eta sozial eta ingurugiro batekin. Baina gainera ez duzue egiten ez da egitez, edozein ideia botata, hor asamblea batean bildu eta nolabaiteko burutazioak botata, baizik eta ikerketa bat egin duzue, txosten bat eginda. Konta iguzu, Nerea? Bai, lehenengo eta behin, txosten hau abiatu aurretik, baita ere, esan beharra dago, Adif eta Renfeko ordezkaritza duten sindikatu guztiekin baita ere hau bat egin zela, proposamen honekin, beraz, beraien oniritzia eta berak alde daude, ez? Orduan hori ere oso garrantzitsua da. Gero hortik lanketa jarraitu zuen eta erabaki genuen, nolabait demostratzeko alternatiba hau teknikoki bideragarria dela, egingarria dela, eta gainera, pixkat modu simboliko batean plazaratzeko zeintzuk diren kostuen, nola alderatzen dira bi proiektuak kostu aldetik, infrastruktura aldetik, retorno aldetik, ez? Horretarako, erabaki genuen, hau egin behar dugu, zaitu barra egiten txosten bat, azterlan bat, gure baliabidekin, baina zerbait, baliagarria izan daitekena, ez, gizarteratzeko. Claro, Nerea, hau pentsatuta, berez hau ez da gobernuaren lana izan beharko? Olako ikerketak egitea? Noski baietz. Berez Madrilek dauka eskumena eta 2022ko aurrekontuetan Bilduk negoziatutako aurrekontu bat bazegoen horrelako azterlan bat egiteko. Izan zehazki 400.000 euro ziren, baina ez da ejekutatu. Beraz, argi eta garbi hor, beraien eskumenetan, ez dira beraien lana egiten nolabait esateko. Orduan, guk erabaki dugu gure baliabidekin eta horretarako egin dugu crowdfunding bat. Kontaktatu genuen hori, 3 ingenierirekin, Gasteizko 3 ingenieri, bide portu eta ubidetako ingenieriak, eta azkenean beraiek plasmatu dute proiektu hau eta beraien jakintza dago hor, ez? Ez da edozein gauza. Nerea, norbait pentsatuko du, klaro, zuek aukeratu zenituzten zuen aldeko ingeniariak. Ez genituen aukeratu gure aldeko ingenieriak, izan ere, nahiko beraiekin ere guk eduki ditugu desadostasunak, ze beraiek ere badaukate oso ikuspegi praktikoa gauza batzuetan, ez? Baina azkenean naiz eta kostu aldetik edo infrastruktura aldetik guk planteatzen genituen gauza batzuk komplikatuagoak izan, azkenean, hala egin dute gure eskaria jarraituz, baina beraiek ingeniero bezala egingo zuten proiektua agian izango litzateke, beste modu batekoa, beraz, hor ere guk izan ditugu gure, eta azkenean, ez dakit, herri batzutan lurperaketak egitea, edo vibrazioak murrizteko gauzak egitea, edo ez dugu bilatu ez da ere izatea trazaturik zuzenena, baizik eta gaur egungo trena ahalik eta gehien aprobetxatuz egin daitekena. Eta hor ere beraien jakintza aplikatuz egin dute, naiz eta ezen praktikoena, ez? Baina, bai. Kuriositatez, Nerea, zenbat kostatu du ikerketa horrek? Guztira 16.000 euro, eta horretarako zati handi bat crowdfunding bidez finantzatu dugu, jendeak oso ondo erantzun du, eta gure eskerrik zintzoena lehenengo eta behin jendeari. Eta gero, baita ere egin ditugu auzolanak, modu askotako lanak txosnetan, bazkariak antolatu ditugu, dirua biltzeko baita ere. Orain kontatuko diguzu, ingenieria hauen emaitzak zein izan diren, galdetu nahi nizun, lehenik eta behin, onbaitetik hasteko. Nik pentsatzen dut, HTaren proiektua bideratuta dago, egiten ari dira, badu zentzurik orain, hau aldatzeak? Nafarroan egin diren lanetan, oraindik ere lur mugimenduak egin dira, batez ere, beraz hori da parterik merkeena edo, gero egin beharko zen elektrifikazioa, trenbide guztia muntatu, ez dakiz zer, beraz, naiz eta lan batzuk eginda dauden, Kastejoi aldetik eta Faiarutz, baina dira desmonteak, terraplenak, dira
nolabait, horrez da gastu asko egin momenturaino, eta beraz, orain gaude momentuan erabakitzeko hori gelditzea eta beste planteamendu bat egitea. Eta hori da guk aldarrikatzen duguna, lan guztia gelditzea, azterketa bat egin arte. Zer gehiago galdetu diazu? Erraten nuen, klaro, ez, hori, batek erraten du, jode, igual egin dute, orden hau aldatzeak orain ez du ekartzen gastu absurdo bat bihurtzea egin den guzti hau. Bale, pues hori, eta gero baita ere, Castejoieta eta Faialdean, adibidez, eta aurrerago baita ere, ingenieriok esan dute, gaur egungo trazatua oso egokia da, pixka bat hobetu ezkero, abiadura kaskartzeko, mota guztitako trenak pasatzeko. Ez dauka zentzurik beste plataforma bat egitea. Trazatuak dira, iaia paraleloak, eta egiten ari dira, egitea proiektatuta dago ez, egitea beste azpiegitura oso bat. Momentuz, bakarrik egin dituzte desmonteak eta lur mugimenduak, beraz, erraza izango zen rektifikatzea eta beste planteamendura bueltatzea. Eta gainera, guk planteatzen dugun alternatibarekin mantentzen dira Tafaia eta Castejoitik Tafaiara dauden geldialdi, geratoki eta geltoki guztiak. Besteak zuzenean bertan bera uzten ditu. Orduan, ekonomikoki eginda gastu bat, ez da oso handia, baina zer kostu edukiko luke jarraitzea gaur egungoarekin, plataforma berriarekin, ez? Galduko genituzke geldialdi guzti horiek eta geltoki guzti horiek. Beraz, balantzan jarrita, orain da momentua gelditzeko lanak eta beste planteamendu bat egiteko. Hauxen da momentua beraz, ingeniariak erraten duzun modutik, ez dakit, zein izan da haien konklusio bat baldin bazuten? Bai, lehenengo eta behin hori esan dizudana, gaur egungo trazatua oso egokia dela eta puntu askotan HTA egiteak suposatuko luke bikoizketa bat, egitea beste azpiegitura bat esklusiboa HTA-rentzako eta gainera gaur egungo trenaren paraleloki dijoan. Horrek ez dauka zentzurik, beraz hori da ondoriotako bat. Egia da beste puntu askotan hobekuntzak egin behar direla, adibidez bihurgune edo kurba erradioak oso itxiak direnean, apur bat ireki beharko lirateke. Gehienez planteatu dituzte 2500 metrotako radioak, nahiko egingarria da eta ez du suposatzen aldaketa askorik. Orduan, erradio horiek pixka bat handituz eta bihurgune horiek pixka bat konponduz, lortuko lirateke, nahi izan ezkero, 250 km/h abiadurak, 220, hitz egiten ari gara, hori dela, goi abiadura bat, baina ez da abiadura handia. Ez gara iristen hori 300 km/h abiadura horietara edo ez. Gero, zer gehiago egin behar da? Gaur egungoak, Nerea, gutxi gora bera, ze abiaduratan ibiltzen diren? Desberdintasunak daude, puntu desberdinetan, eta gero mediak dira gauza bat, gero abiadura puntuko abiadurak beste batzu dira, orduan, baina, eta gero garraio merkantziak eramaten dituzten trenak mantsoago doaz, hor daude, horrez gara, baina, ez gara iristen 200 km/h. Baina, bai egongo zela abiadura handitze bat, hori bai? Bai, hori da, egongo litzateke abiadura handitze bat, emateko aukera, adibidez, egin daitezke tren batzuk distantzia handikoak eta pixka bat azkarrago. Beste batzuk izan daitezke distantzia handikoak baita ere, baina geldialdiekin. Beste batzuk bezerkaniaz eta geldialdi guztiekin. Beste batzuk merkantzietarako. Orduan ematen du funtzionaltasun guzti horiek, ez? Nola baitere, trazatu berdinetik, baina tren zerbitzu ezberdinak, ez da? Ezberdinak, hori da. Beste hobekuntza bat, garrantzitsua dena, da trenbidearen desdoblamendu bat. Gaur egun Nafarroan daukagu trenbide bakarra, bide bakarra. Eta, karo, horrek asko mugatzen du norantzabietako trenak, ibiltzeko mota desberdinetako trenak. Eta, gainera, gaur egungo trenbidea ikusten baduzu prestatuta dago bikoizketa hori egiteko, o desdoblamendu hori egiteko, beraz hori aprobetxatuko litzateke eta bigarren trenbide bat egingo litzateke. Orduan, bi norantzak gehiago aprobetxatuko lirateke, mota desberdinetako trenak, gero gainera, baiatu batzuk ere prestatu beharko lirateke. Abiadura handitzen denean pixka bat, baita ere segurtasun neurriak handitu behar dira. Hori ere garrantzitua da, orduan baiatu beharko litzateke, nolabait. Baina ez da HTA-ak dituen baiadoak
erabate faunari traba egiten diona ez da beste erabateko. Bai. Gero zer gehiago, esan dugu hori, trazatua, eta gero hobekuntza desberdinak herrietan, adibidez, Uhartearakilen, horre trenak herria bitan zatitzen du, beraz lurperaketaren bat, Agurainen, toki desberdinetan hobekuntzak, ez. Ez dakit erran dugun, merkeagoa da. Bai, askoz merkeagoa. Beste konklusio handietako bat, ez. Estimazioak dira, nahiko detailean egindako estimazioak, baina badakigu HT-ak gaur egun daukan aurrekontua ere, gero gainkostuak izango dituela. Baina, hartuta oinarri bezala daukan aurrekontua, trena hobetzeak suposatuko luke 155eko aurrezkia. Osea, 125 merkeago izango litzateke gaur egungo trena hobetzea eta HT-aren alderatuz. 125 gutxiagoko gastu. 55, erdia, bai. 2.000 milioi euro aurreztuko lirateke. 2.000 milioi euro hitz egiten ari gara, bai. Eta gainera, lortzen dugu, bertako herrietako zerbitzua hobetzea, ez? Trena hau izaten da, lehen aipatu duzu, bertze argudio handietako bat, eske gainera HT-ak ekartzen duena da, hiriak konektatzen dituena, baina tarteko herriak ez ditu, ez? Bertebratzen ez ditu egituratzen eta horiek pasatzen ditu aitzinetik, beraz, landa eremuan nolabait ere erabat alboratzen duen proiektu bat da, ez da? Hori da, landa eremuan bizi garenok ikusi dugu azkenengo urtetan, adibidez. Sakanan Gastizera ikastera doazen ikasleak, unibertsitatera edo, trenak kendu dizkiete, tren zerbitzuak murriztu dituzte. Gero, adibidez, Tafalla aldean, ez, Lizarraldeko eta Tafalla eta Nafarroa erdiguneko jende askok erabiltzen du trena. Baina, takilak itxi egin dira, arreta eta salmenta takilak, gero eta zerbitzu gutxiago, gero eta tren gutxiago. Beraz, guk hori landa eremuan behar dugu, eta ikusita, ez, aurrean ditugun erronkak askotan esaten dugun bezala, erregaien garestitzea eta bukatzea. Behar dugu, azkenean trena da garraiobide kolektibo sostengarriena, eta horren alde egin behar da postua. Baina benetako zerbitzu emanez, ez bakarrik hiriburuak lotuz. Nerea, ulertzen dudanez, ingurumen inpaktu txikiagoak, zerbitzu hobea, batez ere aipatzen genuen landa eremu horri, eta merkeagoa, gainera. Merkeagoa proiektu aldetik eta gero baita ere mantenimendu gastu aldetik. HT-a eginez gero, bikoizketa bat da, gero mantenimendu gastuak bikoiztuko lirateke, eta azkenean horrek gure ustez ondorioa izango litzateke gaur egungo trena erabat bertan behera uztea. Eta orduan ezin dugu hori utzi, ez? Osea, merkeagoa izan behar da proiektua eta merkeagoa izan behar da mantenimendua ere bai. Uste duzu UPN, PSOE, gero abaik momentu batean errango dutela, egia da, akaso proiektu hobea da, eta agian nolabait ere hau txikiarekin, lerro buruetan agertu gabe, baina errango dutena, aurrera, zuen alternatibarekin. Ez dakigu nahiko genuke, hola izatea. Adibidez, Kastejoi eta Logroñon horrela egin dute azkenean. Tramo guzti hori, azkenean Errioxako gobernuak Madrilekin adostu zuen gaur egungo trena erabiltzea, hobetzea, eta hortik egingo zutela abiadura handiko trenaren berrizketa. Gustatuko litzaiguke hemen ere horrela egitea, bai. Azkeneko galderatxo bat, Nerea. Jendearen partetik, sentsazioa, ikusten dutela zentzuzkoago zuen proiektu hau, ez dakit, harrera ona du. Bai, hala ikusi dugu. Egia da, jendeari kostatzen zaiola pixka bat ulertzea, ez? Nahiko konplexua da, termino guzti hauek, baina egin ditugun bileretan, aurkezpenetan, jendearekin herrietan hitz egin izan dugunean, jendeak alternatiba hau ikusten duena, esaten du, klaro, eske, hau da zentzuzkoena. Eta esperantza puntu bat ere badago, ez, jendearengan. Ikusiten dugu gure herrietan nola pasatuko den HT-a etxeen gainetik, soloen gainetik, basoen gainetik, eta horri benetako alternatiba bat ematea, eske jendeari, zirrara pizten zaio, ez? Baina egia da ezagutzera gehiago eman behar dugula oraindik ere, eta aipatu duzuna, ez? Esperantza puntu bat ere, zeren uste dut HT-aren gaia bihurtu dela gai, pixkat astuna, iluna, ez? Jende artearen zati handi batentzako
ez dakit desilusioa eragiten duena, ez? Egon alde edo egon kontra, baina, pixket ez astuna egiten den kontua, eta, honek erraten du aizue, badugu hemen bertze zerbait ere. Beraz, hortzen zuen proiektua, nire ezagik zerbait garrantzitsua utzi dugun errangabe, hemen hain bertze konturekin. Ez, uste dut dena saldu dugula. Nahi izan ez gero, segur naiz Nafarroa trenaren alde, plataformako hitzaldietan eta sareetan eta aurkitzen aurkizuela askoz informazio gehiago, nereak erraten zuen moduan, gai konplexua delako, zati tekniko bat duelako, zati ekonomiko bat, ingurumenarekin ere zerikusia, zerbitzuekin. Beraz, gai mardula, baina hementxe, alternatiba aski bideragarri bat, gainera, ikerketa baten bitartez nolabait ere funtsatua, eta hortzen, ikusiko dugu zer gertatzen den honekin. Nerea, eskerrik asko egin duzuen lanagatik. Beti bezala. Hauxen izan da, dena gaurkoz, magazinean, aste arte buruzuri hau gainditu dugu, bihar, asteazkenean, hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.